Arratsaldeko 6ak eta 39 minutu pronostikoak hautsiz 22 eta 18 irabazi diete Jakak eta Eskuzak Pello Etxeberria eta Landari Barakaldon jokatutako B serieko Masterseko lehen jardunaldiko bigarren norgehiagokan. Gaurkoa izan da, lau pilotarien lehen partida, bibikoten lehen partida, eta horregatik gogoratuko dugu nondik datorren bakoitza. Erik Jakak Jon Mari Ezkurrenarekin jokatu zuen San Fermin torneo nagusia, bertan ez zuten finalera sailkatzerik izan, Arkaitz Eskuzak Rekalderekin partida bat jokatu zuen B serieko San Fermin torneoan, hori ere irabaztea lortu zuen. Bestalde Pello Etxeberriak ostiralean jokatu zuen Bianan, bertan pasara handia eman zieten Altuna eta Imazi, iztuetak eta biek, eta azkenik Unai Landak ez zuen sailkatzerik izan B serieko San Fermin torneora, Elgetan Amianorekin atarikoa galdu ondoren. Horiek horrela partida hasiera berdindua izan da, egia da urdinen aldeko joerarekin, favorito ziren urdinak, eta batez ere Unai Landa hasi da sekulakoak eta bi ematen, Oso ongi baliatu gaur Frontisa Landak partida hasiera horretan, beti ongi jarrita, baina Arkaitz Eskuzak ere partida ona jokatu du oroar, hasiera horretan gainera eutsi dio, eta bi aurrelariak abagune handirik gabe ikusi ditugu. Egia da Pello Etxeberria jokoak gehiago nahasi nahian ikusi dugula, Erik Jakak zuhurtzia handiago jokatu du hasiera horretan, baina parekatua joan da ondoren, baina aurretik jarri badira ere Pello Etxeberria eta Landa, Pello gehiago asmatu delako batez ere, ondoren alde ederra lortu dute, 12 eta 8 jarri dira aurretik Jaka eta Eskuza, alde ederra zen, Lizartzakoak eta Laudiokoak osatu duten bikotearentzat alde ederra zen, 12 eta 8 hori, eta batez ere Erik Jakak asmatu egin du, aurrean erasokor jokatu du, atzean ere Arkaitzek ongi erantzun du, batez ere azeaireko jokoa daukan Eskuzak, eta zenbat balio izan dion horrek gaur, askotan Landak bizkarra erakutsi badio ere, aireko joko horrek asko laguntzen dio Eskuzari, eta gaur ere alaxe izan da. Baina egia da, horren ondoren, 12 eta 8 horren ondoren, Arkaitz Eskuza hasi dela, apur bat, jaisten, ez? Pello Etxeberriak aldageletara joan behar izan du, oker ez banago Ipurmasaietako arazoren bat edo bazuen zenozko aurrelariak, normala da batean, ostiralean Bianan jokatu zuen, eta naiz eta etzen oso partida gogorra izan, gaur Barakaldon berriro ere aritu behar izatea bi egunen buruan atzo bakarrik atseden edukitzeko beta edukita, normala izaten dira askotan alakoak, baina hala ere eutsi dio, jarraitu kantxan, Landak ere ongi jarraitu du, baina ondoren Eskuzari karranpak etorri zaizkio, eta badakigu karranpak ez direla sekula lagun onak izaten. Aldageletara joan da, pare bat hiru pilotak garbi galdu ditu, eta hori partida bikaina egiten ari zela, hori nabarmendu beharra dago, baina pare bat hiru pilota horre galdu ditu, eta bazirudien urdinek bideratua izan zezaketela partida, baina ez da ala izan. 18 eta 16 aurreratu dira, eta opariak bata bestearen atzetik egin dituzte, bai Pello Etxeberriak eta bai Landak. Ez dute ongi kudeatu une hori, presakantxean aritu dira, aurkaria normalean karranpekin dagoenean eta zuk saiatu behar duzuna tanto alik eta gehien gogortu eta are bila joaten, baina ez dute lortu, opariak egin dituzte gainera, eta ondorioz 21 eta 18 jarri dira aurretik,
eta azkenerako 22. ere eurek egin dute. Bejondeiola Arkaitz Eskuzari, denbora luzez aritu behar izan baitu Karranpekin, Eri Jakak ere asko lagundu dio, partida bikaina jokatu du, gainera azken une horretan ere erasokortasunean beste puntu bat aurrera egin du Lizartzako aurrelariak, eta horrekin ere meritu eman behar zaio, eta azpimarra egin behar zaio. Eta azkenerako 22 eta 18 horrekin lehen puntua Jaka eta Eskuzarentzat, Peio Etxeberria eta Landa aurrekoan esan genuen, favorito nagusiak direla txapelketa hau irabazteko neure ustez behintzat, baina gaurkoan ez dute puntua lortzerik izan, lehiatu dute partida, lehiakorrak izan dira, baina azken unean izandako xehetasun txiki batzuen ondorioz, ez dute puntua eskuratzerik izan, eta aldiz Jaka eta Eskuzarentzat lehen puntua izan da. Gogoratu beraz, Jakak eta Eskuzak 22, Etxeberriak eta Landak 18, Barakaldon.